Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan txertatu Wiris desktop egindako aplikazio bat site batean. Lehenengoan, irekitzen dugu txertatu nahi dugun aplikazioa. Nik badekot irekita. Eta gero, artxiboa menuan, sakatuz gero, aukeratu HTML horri bezala esportatu. Gero ikusi hemen, zelan sortzen den grafiko.html artxibo bat, eta zelan agertzen den hemen wiris.com zerbitzarian. Hori agertzen bazaizue, sakatu hemen zerbitzariak eguneratzeko konektatu. Baldin badago, hemen, onartu, ez dugu ipini behar izena, nahi izan ez gero, ipini nahi duzuena, baina ez da egin behar. Onartu egiten badugu, esaten da, adierazitako HTML fitxategia ez da aurkitzen sortu nahi, bai, esan baietz, eta badago. Non daukago gorde dugun artxiboa edo sortu dugun artxiboa, begiratu Wiris hemen dagoena, grafiko.wiris artxiboa, dokumentos karpetan dagoenez, sortu duguna karpeta honetan honen ondoan kokatuko da. Badekote irekita karpeta hori, eta hemen sakatuz gero, jango nahi zuzenean, eta hemen ikusten dut grafiko izena duena, printzipioz honen ondoan kokatu behar, baina ez da kokatu justo honen ondoan, baina berdin. Hauze da sortu dugun artxibo berria, eta orain ireki egingot Firefox nabigatzailearekin. Irekitzeko, eskumako botoiarekin sakatuz gero, aukeratzen dute abrirkon eta Firefoxekin. Firefoxekin nahi dute lortu honen iturburu kodea. Horretarako, web baratzailea eta gero hemen ikusi gorriaren iturburua. Hemen dekogu kodea eta kopiatu egin behar dugu Apple lehenengo hitzatik bigarren Apple hitzara. Kopiatu, Ctrl+C, sakatuz gero, eta orain joango gara gure saitera, nire kasuan matematika 2 site da. Eta site honetan nahi dute txertatu horri honetan, lehenengo horrian, kalkulo diferentziala horrian, baina funtzioen grafikoaren horrian. Irekitzen dut, eta orain nahi dugu editatu, hemen, botoi honetan, emon, eta kokatu kurtsorea nahi dugun, txertatu nahi dugun lekuan, adibidez, hortze. Txertatzeko kodea, hemen, insert, botoian, sakatuz gero, behan, morgatz, sakatu ondoren, eta hemen txan idatzi code wrapper. Aukeratu hauza, esan baietz, aukeratu, eta hemen deko betetzeko. Izen burua, adibidez, grafikoak, utzi usten baduzue, gero title agertuko da, itxuzea da. Eta hemen, kopiatu, Ctrl+V-rekin,
gure kodea, aukeratu barra hori, gero bete ikusteko, eta 200 txikia da, eta aukeratuko pizkat handiagoa adibidez 600. Eta eman, ok? Badago hemen txertatuta eta gorde egin duena. Ikusten duzuenez, hemen agertzen da, txertatu duguna, eta barra honekin, joaten gara ikusten zer dagoen aplikazioan. Eta badago.